Edozeinentzat gogorra da lanik gabe egotea, baina are gehiago 50 urtetik gorakoentzat. Juanjoren kasua da, 28 urtez ostalaritzan lanean izan ondoren. La noche a la mañana cuenta la crisis, fuera. 18 hilabete daramatzan lanik gabe. Kikeren egoera ere zaila da. 35 urte zeramatzan arte grafikoen enpresa batean. Han pasado ya pues eso, 14 meses y aquí no ha funcionado nada. Orain 14 hilabete ateak itxi zituen eta kale gorrian gelditu zen. Bien kasuan kurrikulumak bidali eta bidali dabiltza, baina erantzunik ez. Yo mando currículum a toda España para trabajar, pero nadie ha contestado. Solo ven la edad. Y se acabó el carbón. Egoera ilun dagoela ikusita, ez dute lanbiderik baztertzen. Me ofrecen un trabajo en cualquier sitio, me marzo a trabajar, claro. No, decir, ah, voy a trabajar en Australia, me gustaría trabajar. No, a mí me da igual, en cualquier lado. Gero eta gehiago dira kalean daudenak, 55 urtetik gorako langabeen kopurua hirukoiztu eginda azken 5 urteetan. 2007an ia 5.000 zeuden lanik gabe, orain 13.000tik gora. Kike eta Juanjo tartean daude, egoera zaila benetan, baina lana lortzeko itxaropena behintzat ez dute galdu.